boicot, Israel, boicot, Israel. ¿Qué es? ¿Ocupación y qué es? Hola, resistencia. Abuztuaren 3a, Gazaren eta Gazako presoen aldeko nazioarteko eguna da. Uztailaren 29an, polizia militarrak Betzabeko Septeman konzentrazio esparruari eraso zion. Palestina okupatuaren hegoaldean, bertan atxikita zeukaten Gazako gizon bati sexu abusuak egitea egotzita hainbat soldadu atxilotzeko. Baseari kolono mardo batek eraso egin zion soldaduen atxiloketa eragotzi nahian. Horren ostean, Israelgo gorteetan, parlamentuko kideak eztabaidatzen ari ziren bortxaketa gerra garaietan zilegiren tresna den ala ez. Nukba, Hamasen gerlari bat, bada dena bidezkoa, esan zuten. Israel gobernuaren txat ordea, dena da Hamas. Zibilak, osasun langileak, kazetariak, akademiekoak, eta bar. Adamer, elkartetik eta giza eskubien artek aldeko beste erakunde batzuetatik egiaztatu eta salatu dutenez, inoiz ez bezalako indarkeriaren gorakada ematen ari da. Pentsa ezinak diren muturreraino eramanez, eta horrek premiazkoa egiten du nazioarteko eskuartzea. Gertakari hauek ikertu ahal izateko beharrezko prozedura penalak lehenbailehen irekitzea eskatzen dugu. Gehiegikeria horien erregistro sistematikoa egitea eskatzen dugu. Nazioarteko berehalako eskuartzea beharrezkoa da preso bakoitzaren eskubideak ordezkatuak izan daitezen. Erreparazioa eta justizia eskatzen ditugu. Entitate zionistarekin harreman guztiak eten. Gora palestinar herriaren erresistentzia. Gora! Las sanciones a Israel. No se ven las sanciones a Israel.